Udazkeneko 11 esaera zahar. Udazkenak udak eman ez duena ekartzen du. Udazkena urte sasoi berezia da. Udaberoak eman ez dizkigun fruituak, koloreak eta momentuak udazkenean agertzen dira. Batzuetan usta edo eguraldia ez da udan espero genuen bezain ona izaten, baina udazkenean gauzak hobetu egiten dira. Esaera honek irakasten digu, bizitzan gauzak ez direla beti berehala gertatzen. Eta batzuetan itxaroteak fruituak ekartzen dituela. Urriak egindakoa, urriak jan. Hilabete berean egin eta bilduko duzuena, hilabete berean gozatzen duzue. Urriak lana eskatzen du, sagarrak biltzea, mahatza jasotzea, baina berehala datoz emaitzak. Umeei irakasten die lanak berehala izan dezakeela saria, eta ez dela beti itxaron behar negura arte ustadaztatzeko. Udazkena orain gozatzeko garaia da. Iratzeak jauzten direnean, negua hurbil. Basoko sasi eta iratzeak lehortzen hasten direnean, badakigu eguraldia aldatzen ari dela. Natura bera da egutegirik onena. Esaera honek naturaren behaketa sustatzen du. Hostoak erortzen, landareak zimeltzen, denak adierazten digu negua ateioka dugula, eta prestatu behar dugula. San Martin egunean, oioa tripan. Azaroaren 11 ospatzen da San Martin eguna, eta garai batean etxe askotan urteko ospakizun handienetako bat zen. Usta jasota, lanak eginda eta negua hasi aurretik, jendeak elkarrekin ospatzen zuen otordu berezi batekin. Esaera hau tradizioen parte da, eta irakasten du udazkena dela elkartzeko, ospatzeko eta eskerrak emateko garaia. Azaro hotzak, negu motzak. Azaroan berehala hotz handia egiten badu, normalean negua ez omen da luzatzen. Hau eguraldiari lotutako jakituri zaharra da. Behaketa asko eginda sortu ziren esaera hauek. Bere mezua da, azaroak pista ematen digula neguak zenbat iraungo duen jakiteko. Udazken busti, negu goxo. Udazkenean euria maiz bada, lurra prestatzen da, eta eguraldia orekatzen da. Ondorioz, negua ez da hain gogorra izaten. Esaera honek erakusten digu eguraldi txiki batek, euria, gauzak hobetu ditzakela. Eta ez dela beti seinale txarra. Umeei esateko modukoa. Euriak laguntzen du, negua atseginagoa izan dadin. Eguzki goiztiarra udazkenean, arratsalde euritzua. Udazkenean eguraldia oso aldakorra da. Goizean eguzkia ikusten badugu, arratsaldean iritziz aldatu ohi du. Hau ez da zoritxarra, baizik eta udazkenaren ezaugarria. Esaera honek irakasten digu, egun batean gauzak asko alda daitezkeela. Eta batzuetan ez dugula konfidantza handirik jarri behar lehenengo itzuran. Irailean irina, urrian ogia. Uda amaieran egiten den lana, zerealak biltzea, ehotzea, prestatzea, urrian bihurtzen da ogi. Hau da, lanaren eta emaitzaren arteko lotura zuzena erakusten du. Ikasleentzat oso hezitzailea da. Orain lan egin, gero emaitza jaso. Udazkena errentagarritasunaren garaia da naturan. Udazkeneko eguzki, urriaren iruzur. Udazkenean batzuetan eguzkia irteten da eta itzuzi zirrikitu bat bezala iruditzen da. Gozo dirudi, baina ez du udako beroa ematen. Esaera honek irakasten du, agertzen denak ez duela beti dirudiena. Eta udazkeneko eguzkia askotan engainagarria dela. Udazkena, fruituak bildu, sua piztu. Hau oso poetikoa da. Urte osoan zehar egindako lana bildu eta negurako prestatzen gara. Etxean, sua pizteak giroa atsegina sortzen du. Esaera honek erakusten du, udazkena dela atzera begiratzeko, eskerrak emoteko eta barrura biltzeko garaia. Urri-gorriak, uztak ongi bidean, zuhaitzetako hostoak gorritzen hasten direnean,
Naturak adierazten du, dena doala bere ritmoan. Gorritze horrek adierazten du heldutasuna. Fruituak bukatuta daude, eta bildutako uzta ona izango dela. Umei esateko moduan, hostoak kolore gorrira doazenean, naturak esaten digu, dena ondo joan dela. Beno, artistak zuen gustokoa izatea, espero dut horrela baldin badakizue, atsegin dut klikatu, eta harpidetu animatzen bazarete, gauza gehiago jakiteko, por cierto, iruzkinen jarri nahi baduzue proposamenekin edo gehien gustatutako esaera zaharrarekin, aurrera, eskerrik asko zuren arretagaitik, beste bat arte.